Estefania Etxebeste. Lastoa jasotzen, levantando el fardo, Sara Asenjo, Arrien izango dugu, bera Aulestiarra, eta Arabatik jatordu, Elgeatik hain zuzen ben, Garbine López de Uralde, Martínez de Soria, Arabar peto-petoa bai, eta aizkoran, beste emakume bi, Gipuzkoatik, Mendarotik, hain zuzen ben, Uxue Atxorregi, eta Zeanitarra, Bizkaitarra naiz eta oinatik bizidean, Irati Astondoa. Eta orain, Idoia Bilbao txistuarekin, eta Eneko Aiartza dantzan zelan ez,